Oso ondo ezagutzen duen monstru hori eta badaki zertarako gai den. Ez ahaztu, gure ondoan behar dugula epaiketan deklaratzeko. Denbora gehiago behar dut. Adara jarri dizkio eranteratu da. Baina, nork esan dio Aitorrena? Jakin dut Mireia Mirandak ere proiektu bat aurkeztu zuen. Ez adik eskatu. Negozio honek ez ziguk eskuetatik ies egingo. Kusi egin dut, hemen dago. Mitchell hilda dago. Sinetzi egin behar diazuk handi da. Nik ikusi dut tipo hori. Inazio hiltzenean bere gelantzagoen. Ezin duzu imaginatu zenbat maite zaitu da, Analizia. Nik ere maite zaitut. Malarikatua! Analizia!